daki zuretza, benetako emakumea eta sortzaile izatea da, ematen dau bi titulo ondu direla, baina azkenean ni neu naiz. Benetako ez da titulo jarri dutena, hori ni naiz, emakumea sentitzen naiz, eta sortzaile ere beti. Nik alde batetik hori sentitzen dut, porque zuk esan duzu bezala ni ere emakume sentitzen naiz, emakumea naiz, baina bai sentitzen dut, sentitzu izan dut, edo sentiarazi didate etiketa moduko bateren badala. Alde batetik, segun ora iristeko, oztopo gehiago dauzkagula. Iritzen zeranean ere, emakume bezala ere epaitzen zaituztela. Ez bakarrikan zure sormen lana, musika, edo nola besten dozun, edo nola zauden esnario baten gainean, ero nire kasuan literatura, bezik eta emakume bezala ere. Eta gero, sentiarazi diabe, emakumea naizelako, igual iritsi naizela inbalekutara. Kontra esan bat ematen du, alde batetik zailtasuna daude, eta bestetik ematen du, eskertu behar dugula emakume izateagatik hainbalekutan egotea, ezta? Orduan, zama hori ere, gorputzaren zama, sentitzu izan dut. Oin, igual urte askotan egon naiz horren, ez kontra, baina aldarrikatzen ni jasone naiz, baina oin pixkatai naiz rekonziliatzen ere bai. Jasone osoro naiz, emakumezkoa naiz, arronago, eta hau da nire ibilbidea kasuntan literatur gintzan. Bai, nik ere sentitzen dut hori. Badago hori, bi parte bezala. Egia da, arro eta gustura nagoela emakume izan da, baina egia da ere, olako sama bat ere badara madala emakume hitz hori baskotan ipinita horrela, etiketa hori. Gaur gu hemen gaude ere, ez sortzailea geralako bakarrik, bezik eta emakumezko sortzailea geralako. Eta gizonezko bati ez zioben esango, nahi dugu kulturgintzaz berbain eta gizonezkoen ikuspegitik. Hori oraindik ez da gertatu. Orduan horrek esan nahi du oraindik ere bagerala pixkat rara abiz bat edo diferentea baino, desberdina baino arraroa dela. Zergatik, ez dugulako okerdu. Urte askotan eta askotan plaza publikoa gizonezkoena izan delako. Eta jarraitzen du izate. Horrendikan jarraitzen du zentzu askotan, arrazoia dakazu. Badia gauza batzuk gizonezkoek ez dituztenak bizi. Gizonezkoek dituzte bereien burrukak, bereien oztopak eta bereien gauza. Edo zerritzen dugula epaitzen gaituzte. Emakume izateagatik. Zan nahi dut, eta ez dakit hori gizonek bizi duten. Nik guztot gizonak epaitzen diala beraien lanagatik, edo beraien, baina ez gizon baten gorputzean jaio dialako. Ez, nik uste dut, nik taldekideekin elkarbanatu dut nire ibilbide guztia lau gizonezkoerekin, eta beraiei exigitu zeien, eskatu zeien, eta niri eskatu zeien oso desberdin izan da bete. Eta kasu desberdinetan, esan nahi dut, alde batetikan itxuraren ingurukoa, ez? Azkenian ematen du guk daukagula horrelako beste lanketa behar bat, ederregoteko, eta ez daki nolakoak izateko, eta hor mantentzeko, eta nola izateko. Jendeak uste zuena laudolio bazala, ero zerbait polita zela, eski oso polita da. Eta horrek zedak ez edikusirik egiten ari naizen lanarekin, ez? Eta hori uste baldin baduzu ere, beste hieri zergatik ez diozu zaten berdina, ez? Hor argita garbi. Eta baita ama aita izatearen kasu horretan gure rolen inguruan ere bai, ez? Ematen du ama, emakume eta ama izate horretan, dana utzi beharko genukela, ez? Sortzaile izateari eta danari utzi, zure amatasun hori bizitzeko. Eta gizonezkoen kasuan, ez, nik somatu dut, inori ez diote galdetu nire taldekirei aita izan direnean, eta orain zer egin behar duzu, utzi egiten utzi ingo duzu, ez? Orain denbora bat ezara egongo. Eta niri bai galetu ez. Nik atzeko lan haitzen dut, ez da, bakardadean, ez daukat esonerako, estxarrerako taldekideak. Era berean, nire lana da publikoa, nien aizain publikoa zure kasuan, karo gainera zuzera musika talde baten ahotsa da batez ere nabarmentzen dena ez da. Baina bai gertatu izan jata, bizi izan dut, igual jun tertuliakide moduan telebiztara, eta gero jendeak aipatzen zuna ze guapa agertzen zinean. Ze esan dut. Orduan, klaro, gizon bati ere hori izango dio, ze guapa agertzen zinean, igual bai, ez dakit, baina garbi da, oso diferente ikusten gaituztela. Begirada, kanpoko begirada, desberdina da. 25 urte hauetan, nik uste dut gainean eraman dudan sama latza izan dela. Oso latza. Gainera proiektatzen duzu irudi fuerte bat, ez da? Emakume batengan, ez dana orain artean ohikoa izan, ez da? Mutiak behar bada hortara ohituagoa daude,
ala ezi dituztelako, baina gu beti ezi gaituzte pixkat, bigarren plano baten egoteko, ez da periferian moduan, bai? Zaintzeko besteak, ez zaintzekoen bestegu. Eta horren batean, proiektatzen duzunean, indar bat, amena honi, badukat indarra. Ez da gero reala ez izan zuk sentitzen duzuna, baina hori proiektatzen duzunean, hori eraskotan epaitu egiten da. Erabat. Orduan, klaro, da, oso komplikaua. Erabat. Oso komplikaua. Hor gauza asko daude, egia da, oholtzan gainean inorri ikusten dugunean sortzaile izan da ere bai, bakoitzak bere buruarengan egiten duela irudi bat, eta hori horrela izan da, eta danok egiten dugu. Gero, askotan gertatu izan zait, jendeak niri esan, itxura hori dudala eta horrela, eta gero, askotan esan jo, eta gero ez ara horrelakoa, nik ez dakiz espero dozun, ez dakiz imaginatzen dozun bezala, halako gogro bat bezala, ez dakiz imaginatzen dozun, naiz. Baina, indartsua ere naiz, zergatik ez naiz izango indartsua ere, ez? Baina egia da urte askotan, abesteaz aparte, epaitzen zenan ere itxura zen. Ero nire izakera momenturen batutan, orduan hori gogorra egin zait. Egia da urteekin ere gauza asko ikasten direla, eskerrak, ez? Bai, eskerrak, bai. Eskerrak urteekin gauza asko ikasten direla, eta norbere buruakin ere, zuen ez duzun bezala, pakiak ere egiten dira. Eta hori momentuan, pixka gehiago pasatu egiten dut. Oraindikan gauza pila entzuten ditugu horrelakoak, eta entzungo ditugunak, tamalez. Nire esperantza da, atzetik handatozen generazio berri guzti hauek, beste modu oso desberdin batean hartzea guzti hau, espero dut, eta horren pendiente egoten naiz, ez? Eskatxo bat, beraien irudi hori eta emakume zentzu hori zaindu nahian, eta aldi berian ez eukitzeko sama ero etiketa hori komentatzen ari garana pizkatxo bat. Gu baino, izpilu gehiago dazkate, referente emakumezkoak dute, disiplina diferenteetan, arro diferenteetan, eta hori asko da, ez? Badaukaten un begiratu badaketa, posible da, eta hori da la leche. Bai. Porque eskubidea eta aukera eukitzeaz gain, gogoa eukitzeko, esan bida duzu, bitxu, hau iritsi da, honek lortu du, hor dago, borrokatzen, berak zer nahi daban agertzen, nik ere egin dezaket. Eta hori, emakume bezala, pertsona bezala, baina emakume bezala berezik oso importantea. Ispiluak eukitzea referenteak ikustea beste batzuk ere egin dutela. Ze orain dela 25-30 urte gure garaian guazi ginean oso gutxi zeuden. Oso gutxi. Nazioarte mailan igual gehiago, musikari lotuta, baina Euskal Herrian, Euskal musikagintzan, Euskal literaturan, zenbat emakumezko zeuden duela 25 urte. Batzuk egongo liake, baina asko eta asko etxean sartuta eta holtza gainean ez. Claro, hori da. Literaturan bezala, idazten zutenak, bai, publikatzen zutenak. Oso gutxi. Norbere lotxak, berdurak, aukerak eta guzti hori. Lortu dugun gauzarik onena izan da, plazaratzen hastea. Gu indartsu sentitzea, zergatik nerea ezin da izan hainona honek egiten duena, edo nik irakurtzen duen tipo honena bezalakoa, edo nik entzuten duena bezalakoa, ez? Ni bai, noia, ez? Eta ni behigoko naiz, da ni bai ingo dut. Hori uste dala lortu dugun gauzari potenteena. Eta hori, azkenian, ez, gure gaztei ere, referente bezala plazaratzea, ez? Nik uste dut hori potentzia dala. Ondo egin ez ditudan gauzak ere egin ditu dala, baina ezken modu honena ez modu bakarra gauzak ondo ikasteko egiten, da gauzak egitea. Eta gauzak egite horretan gauzak gezki ere egitea. Eta hori ere, uzot hori ere transmititu behar zaiela belaunaldi berri, ze batzotan igual, importantea dela gure seme alabi esatea, ez da ezer gertatzen gauzak gezki egiten bali dituzu, beraz, batez ere egin. Pero, ikusiko da, nondik nora jun, baina egin. Presio hori ezin dute eukia ziratik, mesedez, osea. Plazaratze horretan ere kontu zikria dala. Plazaratze horretan ez da emakumea delako hor plazaratu behar dugu. Bai, baina ez nago horregaitik, nago hor nire lanaren gatik, ez? Nik uste hori oso importantea ere lagatzeko. Gero gazte daukaten bentaja handi bada, nik ez euskal sare sozialak, ez no sare sozialetan, baina egisa da, dala, leio infinito bat. Osea, daukate aukera ikusteko mundu guztian ze sortzen dan, irakurtzeko, entzuteko, aztertzeko, ikusteko, eta hori, badakizu ze, gero bezala batekan zailagoa da igual estilo propio bat eraikitzea, porque hainbeste baditu bere alde ez hainonak, bere ados nago. Baina, gu izan gera oso autodidaktak neurre handi batean, ezta? Edo bilatu behar izan ditugu referentziak, ez? Musika aldetik, literatura aldetik, hau eta liburu tegira jun eta bertze dago, liburu dendan hau erosi, baina gaur egun, eske daukate kriston unibersoa. Eta gauza asko on baditu, hori, zabalkuntza adibidez, mundua
mundua bapatian nahiko eskura mugiren batean daukazu. Eta gero niretzat beste gauza importante bada ere, ni garai hartan, gaur egun baina askoz libreago sentitzen ditzen, sortzeko orduan. Gaur egun nola informazio gehiago daukagun eta gehiago dakigun, ostras, konturatzen naiz alde batetikan, bat, nola epaituko duten nik indako guztia, bi, klaro, jain beste urte dara mazkit, ostras, bai alabai igarrin bia da, ez da, nire sorkuntza, gero eta, bueno, gauza takito hobeak edo beto bentsat egiteko gaine ezela, eta hiru, ze zaila dan gauza kondo egitea. Jo, ni bentsat asko irakurtzen dut ez da, eta, esaten du, ze ederra liburu hau, ze ondo idatzea, ze zaila dan horrelako zerbait egitea, ez da. Esperientziak ematen dizu aukera gauzak hobeto egiteko, baina esperientzia horrek erakusten dizu baita ere, gaztetan ez bezala, ze zaila dan gauzak ondo egitea, ez. Idazleen kasuan, hitz jarioaren asuntuarekin niri indirizia pila bat emoten destazu beti, ze beti sentitzen dut, gilitzen naizela, hitzak ezin erabilita oso ondo zer esan nahi dudan ondo esplikatzeko, badakit ze zaila den, ze askotan ipini naiz, ez? Letra bat idaztera, beste baten letra bat idaztera, eta badakit ze zaila den hitzak erabiltzea, zu nahi duzuna esplikatzeko moduren baten, eta nondik nora jo horretan, ez? Hori idazle izatea da, azken batean literatura ez da bakarrekan liburu baten jasotzen dan prosa, ez da? Nahi dute, abesti askotan daude letra oso ederrak, orduan, hemen gaude berbetan da, oindala 26 urte hasi ginen, ez da? Eta orduan bai nau alde hortatik enarro ez totelako etxi, hor, eutxidio dalako, ez, dana dalako grina honi, nahiz eta oztopoak egon, batzutan nik nire buruari jarri dizkiodenak, eta beste batzutan nik sentitzu ditudenak kanpoan daudela, ez da? Bai, nik uste dut indar hori barruan daukagula, horren dudarik ez daukate. Orokorrian danok, esan nahi dut. Beste gauza bada, plazaratzen dugunean, ez dugunean egiten nola egiten dugun. Klaro, arro egotekoa dela, nik ere guztiz garbi daukat hori, eta indartsua izateak ez duela esan nahi, laguntzarik ez duzu nidea. Indartsua izateak ez duela esan nahi, babesik ez duzula beha. Indartsua izateak ez duela esan nahi, gauzak gaizki egiten ez dituanik. Ez eranik, zaurgarria ez eranik, porque bagera, zaurgarria. Eta hori nik uste dut oso garbi gelitu behar den zerbait dela, zuzen duzuna. Bai, aurrera egin dezakezuten indartsua zara, baina, hankia sartu leikezu bestekin araña. Eta igual lagun behar duzu laguntza, danok behar duzu laguntza, gauzerrenetarako. Konplizeak eukitzea, ez da? Ze pixkazu bali mazaude baju ere, beti daukasun norbait zango zela, venga, zalo. Ematen dizu gogoa eta energia jarraitzeko hor, ez da? Lan horretan. Idazle izatea da, bakardadean egiten den gauza. Orduan, orain igual zare gehiago daude, oingo jente gazteak, hain zuzen, zare sozialei esker eta abar, aukera gehiago daukate elkar ezagutzeko, edo taldeak egiteko, edo nik ez dakit. Nire garaian ez zauan horretarako apenas aukerarik. Orduan ere, ibilbidea beti izan da oso bakartia. Eta bakardadeak pixatzen du. Baina, gero bestalde batetik, badago hor beste zerbait, nire barruan da ona, ez? Erraietan, lehen ezaten genuen zera hori, ez? Badaukat sorkuntzarekiko behar natural bat ateratzen zaidana, eta beste guztia naiz eta hor agertu tarteka, mamu hori edo, ez da? Onartzen dut, hor da hola, tarteka, ez diot kaso gehiago egitzen, eta zorionez gero pasatzen da. Baina, eta niri bai adibidez laguntzen dezta pila bat, askotan barruak askatzeko, eta barruan ditudan gauza pila bat kontatzeko, oso egoista sentitzen naiz batzutan nire sorkuntzarekin, ez da nahi dut, niretako, ni botatzeko, eta ni egoteko, eta horrelako gauzak egiteko. Baina horra adibidez, bai, babes hori komentatu duguna taldekideekin urte asko ezagutzen garanez, gure artean ere babes hori hor egon da. Eta babes hori nik uste dut garrantzizkoa dela. Oso garrantzizkoa dela. Hori espalin badadokazu zailagoa da, hor mantentzen. Nik uste dut horrek asko laguntzen du. Eta gero, egia da, hori esan duzun gauza oso importante bat, zertarako sortu, ez da? Nik uste esaten sentatzen duenik, baina bai laguntzen du gauza asko ulertzen, eta gauza asko kanpora ateratzen. Nik konturatzen eskotan, balimana bolada bat ezer sortu gabe, naholako sorkuntza krisi baten, ez daukadalako inspiraziorik, eta eragiten dit izaeran, edo nire humorean, eta nau zitxelaua, eta alako baten desblokeatzen danean hori, ikuste duzunean ez da jarrio modukoa dauala, eta gauzak aizizkizula urtetzen, ez da gero hori ez dijoan inora, baina, aida urtetzen zerbait,
Horrek automatikoki, arintasun bat ematen du, ondo sentiarazten zaitu. Horregatik ere behar bada sortzen dugu, ezta? Dalako modu bat, katarsi moduko bat egiteko, musika edo letraren bitartez, kanpora ateraz hainbat gauza. Bai, eta hene gainera, batzutaren naiz hain konstiente, denbora baten esan nahi dut. Igual, abestia idazten dut, abestia grabatzen dugu eta dana, eta bapatia, orain adibidez, gertatzen zaigu. Justo diska atara dugu, eta orain nago berri entzuten, udaran garbatutako abesti batzuk eta idatzitako aspalditikan eromintzat aurre dago abesti batzuk. Eta bapatian, orain nahiz konstenteago, orain entzuten eta letra irakurtzen eta entzuten, zer idazten ari nintzen momentu horretan. Horre gauzak deskolokatu egiten naute. Zeda, horrega etxik handinot, ez? Bizipen hori, nola bota nuen hori eta nintzen nahin konstiente ze puntoraino nengoena botatzen, ez? Bueno, ni beti esan dut, musikariak ematen txuzuen bezala kontzertuak, gure boloak diala eskoletako saio horiek, ez? Eta, ni konturatzen naiz, saio horietatik ere ateratzen naiz, kriston txuteakin, ez da? Jasotzen duzu, irakurlearen maitasuna, nolabait esateko, ez da? Ez beti, baina gehienetan, beti da oso eskerronekoa. Jendeak estimatzen du, zu bertara joatea, zu ezagutzea, irakurri dute liburua, eta esate izu ez gustatu zaien, eta zer ez egin gustatu baita, eta hori oso aberazgarria da, ez da. Adrenalina puntu bat bai, potente. Batzutan gero zaila da hortik jaiztea, bajatzia pizkatxo bat berrido taupadak eta dan horrela, batzutan kostatzen zen. Nik hartu dut erabaki hori ere azalerazteko. Azaleratu eta plazaratu eta jendearen gana iristeko gogo horretan, nire presioak ere ordaintzen ditut, ez? Eta horietako bat da komentatu ditugun gauza asko, hori azalean egotea, ez dakit zer, ez dakit kuantos, guzti hori ere ordoa, Ni oso sentibera izan naiz beti ere, bizi sentiarazten da, oso bizirik. Oso gertuko jendea, oso barruko gauzekin. Azkenean ibiltzen gara, ez? Askotan egunerokotasunean lanarekin aurrera atzera, gure ardura guztiekin aurrera atzera, eta bapatean momentu horietan, kontzertu bat, kantatzen gaudenean da norbaiteri begira zaudenean, hor feedback bat lortzen danean, horrek sentiarazten nau, erabat bizirik, eta oso pertsona, oso bizidun eta hementxe momentuan. Eta hori nik uste dut... Eta hori aurrez aurrekoa da, hori ez da pantalla bat. Pantalla baten ikusi alditzuzu mila gauza, baina aurrez aurrekoa ez beti da. Ez da ikutzea moduan, eta horrazken nian emozio batzuk eta komunikazio badau, ezin da nahi nondik inora konparatu pantallakin ez. Ni profesionala naiz, nire alaba jaio zanean erabaki naban idaztetik bizitzea, idazle moduan. Neri horrek batez ere nik uste ekarri gana izan dela disiplina bat. Nire denbora, kalitatezko denbora, eskaini aldiot sorkuntzari, ez da lehen bezala, lan banaukan, eta nire denbora librean idaztena bat. Orain ja, nire denbora, kalitatezko denbora profesionala eskaini aldiot idazteari. Eta nire zatori hona izan da. Egisa da batzutan presio bat sentitzen dutela. Eta da, klaro, bi urtean behin gutxienez, libururen bate ateratzen duten, ze azken batean, horrek ere, nahiz eta bakarrikan liburuen salmentatik bizitzea, euskeraz, praktikamente ezinezko izan. Beste gauza batzuk ere mila dituzu. Baina, martxan zaude, eta irudimenak eta sormenak akzioa behar du. Ez da, etorriko da, hementxe hau geldi, eta ez, gimnasia modukoa da. Eta hori ere entrenatzen da. Eta zenbat eta gehiago sortu, horrek ere aktibatzen du mekanismo hori. Nik uste dut sorkuntzak behar dabala kalitatezko denbora, eta batez ere lana. Leku batera iristearen edo ez iristearen artean dagoen gauzarik importanteetariko bat da erdian zenbat lan dagoen horra iristeko. Lanik egin gabe. Nire kasuan, nik ez dakat horren beste suertez, gustauko jatan, baina ez naiz bizi musikari izatetikan. Nahiko nuke, baina ez. Beste lan badaukat, baina batzutan bai gertatu zaitzen, zazenio pizkatxo bat emoten duela, bigarren, ez naizela musikaria de primera bezala, bigarren eskuka bezala, azkenean nire denbora eskaintzen dio dana, nire beste lan bat daukadalako, eta orduan nire bizitzarako behar dudan dirua ez dudalako hortik ateratzen komiak artean. Egia da ere, bapatien inspirazioa ez dela etortzen horrela marabila. Korratzen naiz, pandemian gehuazenean, egun musikari batekin berbetan, Miren Arbaizakin, eta
Miren, oin denbora pila badakagu, oin dakazu denbora, zure disko bakarkako disko egiteko, ja, baina oin ez jata urtetzen. Claro. Oin urtetzen jata zen gauzak izango ziren, ez dakit, beltza baina beltzauak, oin ez dakat denbora eta presin horrek ez dezta lagatzen hori egiten, pizkatxo bat hori komentatzen genduan, ez? Gure kasuan edo nire kasuan horretatiz bizi naizenez, alde ona dauka, presin hori ez daukadala. Orduan egiten dugu, Bai, eta gero gainera izaera kontua ere bada, eta nik ez nuke inoiz esango, ez musikari bat, sorkuntzatik bizidan bat, dala hortik bizi eztan bat, baino idazleago edo musikariagoa, edo alderantziz, inkluso batzuk oso erromantizatuta daukate sorkuntza baita ere, ezta? Batzuentzat inkluso bizitzea hortik kalterako da. Sorkuntzaren kalterako da, ezta? Ero dirua azartzen balima da tartean, orduan hor badau beste korronte moduko bat. Eta nik uste dut, azkenean, bakoitzak itzen dabana, aldabana, nahi dabana, eta dana dabala ondo. Baina batzotan pentsatzen dut, ze gustora egongo nintzaken bakarrikan honetara, kalidadezko, ero bentsa zentratuago denbora hori eskaintzen. Horregatxikan izan da gehiago, zirentzukean hori, enbidia puntu hori sortu zaite. Gero dakazuzuk oso importantean beste gauza bat, eta da estabilidade ekonomiko bat ere. Eta, dana dela, esan duzu gauza bat, atentzioa mandiana, bakarlari moduan. Horre ez dela sekula animatu... Bai, beti dago hor. Falta jata lehen komentatu duguna. Plazaratze hori eta norbere seguridade hori hartu. Behar bada, 25 urte egon naizenez, babes horretan, taldetxo babes horretan, hankatxo hori ataratzeak, nahi dut, eta hor dago, vertigo moduko bat, gainera urtea daramatzat, historiarekin gainen, eta gainera zerbait, lagunekin komentatu, bada zerbait horri bilidena. Eta asko gustatuko litzaidake. Baina, klaro, ikasi dut bai gauzeri bere denbora ere moten, eta itxoiten, eta esan, oindan ere momentu hori. Hori uste oso importantea dela, jakitea pazientzia eukitzen. Ez dakidan pazientzia hitza, baina, pixkat, erder esan da bezala konfiar en la vida, ez da, neurri baten. Eta gaztia zeranean nahi duzu dena ja, ez da? Eta ematen du espalin bada ja iristen, ez dela iritsiko inoz. Eta ez, gero ikusten duzu, lanaren ondorioz eta poliki-poliki gauzak atatzen, igual inoiz imaginatzen ezen itxun gauzak ere atatzen diala, ez da? Bizitza azkar pasatzen da, baina bizitza nahiko luzea da hainbat gauza egin ahal izateko. Gauza asko egin daitezke. Seguramente ikusiko dugu saloa bera bakarlari moduan. Espero da, gustauko jata. Hori pentsatzen dutenean, ondekan zure irudi propisua bezdakasun ondik nora jo ere. Ze gauza dira norrek, ez? Denbora asko dara talde batean sartuta eta hor lanean horrela, orduan oso eroso nago, eta oso gustora nago, orduan hortik ateratzea ez da erreza. Gure alaban erabea dauzkagun lepatu dugu, eta dana daukate horretik, eta ilusionatzen dira gauza pila batekin, askotan eta asko ilusionatzen dira, ezta? Eta nik konturatzen naiz, nik intentsitate hori galdu indotela. Adinak eragiten du. Eta horregatik esaten da, igual bakarlari moduan aritze horrek, nahiz eta vertigo moduko hori eman, bezalde batetik handak ez erronka txuloa, ez da? Bai, nik hordakat, abizaukotzut, Bai, abisa, bai. Bai, benetan. Ikusiko.